bueltak Nafarroako bufoietara. Eta gaur, azkenengo programa dugu, La Txula Potra eta Oskar Estangarekin. Agurtu barko zaituztegu gaurkoan. Bai. Ze gutxi irauten duen alaitasuna pobraren etxean. Baina, horrela da, bizitzan, horrela da, republika, badator, badoa... Horritzen zarete lehenengo saioan. Pero esan bar zenuela, horritzen zarete lehenengo republikaz, porque hasi zarazu de republikari buruz. Lehenengo saioan. Lehenengo saioan, ze konten ginen. Eta ze inocente genuen hartzen bukatuko zela. Horrela da, bueno, ala ere, bizitzak segitzen du, jarraitzen du, bufoiak eta hoki dago ere. Jarraitu behar du. Bai, eta xaloa. Gure xaloa. Xaloa, gure xaloa. Ai, nola gauden. Bueno, bagoaz lehenengo berriarekin, baina lehenengo berria ikusi baino lehen nahi dut zerbait ikustea dela lehen eta oraingo modarekin zer ikusia daukan konparaketari bat. Lehenengo ikusten dugu hori eta gero bagoaz lehenengo berriarekin, badoz? Vale. Venga, pues. Ikusi duzu, ez? Bai. Tatuajen movida guzti hori. Bai. Mira, Oskar. Erakutsi duzun guztia. La, hostia, gainera koloredunak. Den. Bere significado izango du, Hasi nintzen hemendik. Ai ba! Hasi nintzen hemendik. Hasi zinen hortik eta joan zara, pues menos mal joan zarela. Eta gana zala soinuko teknikariak. Baina, bai, hartu nion... Gustua. Bai, ze gauza, eski ikusten nituen... Engantzatzen du. Bai, bueno, eta gero, hau egin nuenean bakarrik goikoa, desetizten desorekatua bezala, mantxa bat izango nu bezala, eta da, tema bat, ez nintzen ordura arte ohartu, zer garrantzitsuen, ispiluan ikusi eta gorputzaren oreka sensazioa. Ja. Bai. Batean bazen, ez, desoreka sensazioa. Gero egin nuen onaino, zuaitza ez, eguzkiak hori, pues, araitzko intxaurrondoari omenaldia, hainbeste intxaur eman. Bai, buruarekin. Eta inork ez du intxaurrondo bat. Hor baino, ala ere ikusten dut deskonbesatu, eta gero hemen egin nuen hori bada. Jende bat, orduan horrela, orekatu ikusten, orduan horraino ni... Eta zer esan nahi du, hau, zuretzako? Esan nahi du, Urano... Zegin farra, hemen eramaten du Sagitario. Beitu? Baina ezin da ikusi orain, Pues ez, que bekin da kristo bat. Ja. Hemen gezi bat, eta hemen tximino bat? Ne, tximino ez. Tximista? Tximino naiz. Tximista bat. Hala. Eta bada gora, eta beste bat bera. Hala. Berantz, bai. Eta da Sagitario simbolo bat. Hala. Ez que egia da, garai batean tatuaiak beste gauza bat zirela, bueno, galdera da, ea pasatzen ari garen edo ez. Pues ez dakit gu, baina ez dakit ze usteko duzuen urrengo tipa honi buruz. Porque, claro, movida bat da, gero funtzionaltasun batean bizi behar zara, ez? Pues, tipo honek tatuaje gehiegi dituelako ez du lanik aurkitzen. Baina begiratu, ze puntutaraino egin duen tatuajeak. Bai. Pues ikusi duzu, ez? Emakume hau. Zer lazo. Nire zinon emango lanik, baina lazoren gatik, Tatuajeak azkenean hori, baina lazo. Orain modan daude lazoak, dago koket moda hori. Bai, baina moda askotan konfunditzen da. Claro. Moda ez da gauza bat objetiba. Claro, Eta gustu ere ez, orduan gaixoa, tatuaje gehiegi norentzat. Claro, bere nagusiarentzat fijo. Palentria izan behar da. Ja, ostia, aurpegiaren kontua, baina ni irakurri nuen behin, zen rapero baten, ezakitze elkarrizketan, tipoak esan zuen ingo, tatuatu dut aurpegia, eta orduan horrela behartuko dut nire burua rapaz bizitzera. Osea, porque ya tatuaje bat aurpegian dudala, ez diote inon kontratatuko. Orduan, ja, es como que ezin naiz atzera bota. Honekin, eriotzera arte. Igual, gertatzen zain lako gauza nire eskuekin. Gertatzen esan akajarrura eta begiratzen naute. Bai, begiratzen dute eskua? Emakume honek, nori izango da?
Ja, Beste emakumeak non izango da. Kartzelan egon izango da. Bai. Ostia, gainera, hau da zer da suge bat, Bi zuge. musukatzen. Bai. Hau, inizial... Jule aitoi. Beto. Bai, hau nire aita, nire ama, nire anaia eta aurrak. Eta horrendi daukat oinak eta... Oinak ere dituzu? Ez, dauka gordeta, pensatzen dut hori zabalduko dela familia. Hori, datorren erako ere, goki dago. Utziko dut, oinak bilo bentzako. Karo, bilobak. Bai. Ke guai. Eta dira haien simbologia astrologikoa? Bai, Sagitario, Géminis, Piscis, Aries, Tauro, Akuario, eta hau da Ofidikus hori afamatua. Ofidikus, eta zuzera Ofidikus ez? Ez que Ofidikus ez da signoa da, unibersoaren energia sartzen den lekua. Eta justo gorpillan... Barka gure atrebentzia, Barka. Igual hori Ofidikus famatua, igual hori... Ofendikutuko nahi. Ofenditukos, bai, Ofidikus. Ofidikus, bai. Zen errepikatzeko gezia. Eta hori. Tatuajeak... Eta hau, badakizu noiz egin nuen? Ara? Hori, joan zinenean... Islamera, konbertitu zinenean. Hau, euskaraz hitz egiten hasi nintzenen. Hala! Bai. Eta zuzen nahi du? Pues euskalduna nintzela. Eta bize tradizioetatik... Bueno, eske hori agertzen da Eliza askotan eta... Ilargia edo? Lizarrako ikurran eta Atarrabiakoa. Atarrabiakoan bai? Ez dakite ongi zer nondik etortzen baina dago. Baina hori, bera, ilargia eta guzti... Izarra 8 puntakoak eta ilargia. Eta behin irakurri nuen, azkenean izarra da simbolo bat. Nola da izarra bat? Izarra da borobil bat inkandescente, baina lurratik herriak ikusi dute bakoitza bere moduan. Turkoak adibidez 5 puntakoak. Eta euskaldunak 8 puntak. Ara. Eta orduan, pues hori. Eta nik esaten dute zakitela oso ondo nor ziren, eta nik uste dut zirela euskaldunak musulmandarrak? Ara. Bere simboloa. Ni ez dago musulman edo musueman. Musueman? Pues musueman, askoz. Musueman askoz, Beti. Eta temporizadoria jarri ere. Kaugela de txibeti hasten zait. Gurekin eske da gara, denborarik gabe bizi gara, gu sartzen gara... Hildugu denbora, edo denbora gara enarko... Bai, guretzako... Ea. Oye, pues he pensado en tipo nibus esaten du. Ez dut lanik lortu, ez naute onartzen, lan eskatu dut, bizi naizen bainugela garbitzen, eta ez naute onartzen tatuajengatik garbitzeko ez da ere, osea, ez daudela jendearen aurrean eta presentzia ez da garrantzitsua, ez? Baina bihar norbaitek lan bat eskainiko balit, lanera joango nintzateke eskaintza onartuko nuke, bizan hori espero nuen, ez dut jendearekin bat egin. Ni neu izatea gustatzen zaidalako eta beti ni neu izango naizelako. Beraz egiten da horrela, hori da bere izaera azaltzeko, azaleratzeko modua eta zen du. Hombre, eske tatuajena izan da, hori, nire lehenengo tatuaje egin nuenean, 93an, joan nintzen Madrilera. Ez hemen ez zegoen ezer egiteko. Eta hortik aurrera bitu zenba dauden eta zenba jende, eta zen hori makarraren... Bai, oso talegero, ez eta... Ez talegero, baina makarra. Makarrak eramaten dituzte, bakarrik. Eta aurrera pausa handia eman du, baina orain dela gutxi arte, niretzako aurpegietan zerbait egitea iruditzen zitzaidan oso gogorra. Baina orain gero eta gehiago. Eta nago pentsatzen igual egingo nuke, gauza txiki bat, baina egingo nuke, zerbait ez dakit, egun egingo dut. Gaia total galdua gaude. Lan bilatzeko galdua. Ez da... Derrigortu nau raparekin jarriko. Hori dena jarriko. Otra. Hori, potxoka bat. Ikuste beti badagoela alako zailtasun bat berriarekiko edo ezagunarekiko, eta egia da, beldurra handia diogu ere rebeldeak diren izaerei, ez? Norbaitek egin ditu hori, orduan nik lana kontratatzen zer egingo di, ez dakit, baina modernoak ote gara sekzioa gontzen bezala hemen, ez dakit gizartean oraindik gauza batzuk alditugun, edo denbora nahiko ematen diegun, eta gero ere beste analisi batzuk eskatzen ditu. Nik argi daukat, hau egin nuela,
neurri batean nire nortasuna aldarrikatzeko, ez? Bai, eski horrela... Baina da kurioso, nortasuna aldarrikatzeko gorputza aldatu behar izatea, alegia, ze prozesu dago rebeldia puntu bat ere, eta rebeldiaren atzean beti badago alako rabia bat, eta badago alako... Orduan, bueno, nolabait nik uste hori dena badagoela hor giroan flu, ez? Orduan, bueno, prozesu hori nik uste, denbora, bueno, ez dut justifikatzen, baina nolabait irakurketan egon daitezken faktoreak direla, ez? Eta gero hori baldin bada pertsona bat langile bat behar duena, eta ikusten du pertsona eta langile hona dela, nik uste, ez? Bestea da zenbat nahi garen, ez? Enzarzatu edo horrekin, ez? Baina hori faktore asko daudela horrekin, ez? Eta hori da, bueno, rebeldiarena bada bat, ez? Eta nik nor kontratatuko dut, ez? Joan Marko litzateke balaklaba batekin, ez zer den balaklaba bat, horrelako pasamontainez moduko batekin, ez lanera, ez zer ez ikusteko tatuaje guztiak ez, izkutatzeko eta horrekin lanean, garbitzen, epa, egunon, eta bere katxarroarekin hor. Ere, badago, ez dakit, osea, ni ikusten du jendea, igual dena beltza, ez dakit. Bakoitza egin behar du nahi duena, baina ere, pentsatzen dut dagoela puntu bat, osea, hau engantzatzen du. Ja. Tatuajeak egitea, osea, egiten duzu bat eta nahi duzu beste bat, eta egiten duzu pixka bat eta nahi duzu gehiago, eta, pentsatzen dut, igual bere mentalki zerbait esaten ari da. Osea, bai, zaude superongi mentalki, baina ez dakit. Osea, badaude pertsonak horrela ikusi dut. Dena beltza. Burua ere, burua movida bat da, Eta besoak eta zertarako, beste gauza, hainbeste diru gastatu zertarako. Ja, kriston dirutza da hori bai. Home, ematen du estatus. Dozen kotxe erosteak, BMW bat erosteak, zerbategatik gehiago kostatzen du gorputz guztia margotzea baino, ez? Eta hori da betirako. Adibide bat bezala, ez? Niretzako gakoa da hori, ze puntutaraino puskatzen den sistema establezitua, ez? Edo betiko, orduan, seguraski, bueno, ez, eta neska honek bai adibidez, edo beltzez doan batek, eta nolabait ere noruntza begira, ari da bere bizitza, edo ze lan mot, ze gaitasunak, gauz, ez da lana eman, ze gaitasunari nahiz, tatuaje denda batean, izango luke, gainera hori bai, berak tatuajeak, bueno, da kuriosoa hori, ez? Zer puskatu nahi dugun, zer eraiki nahi dugun, eta zer prozesu dauden hor tartean, ez? Eraikitzeko horretan, da zer normalizatzen dugun, nola esan, edo garai batean egitea belarritan zuloa, edo Espainetan zuloa egiten duten horiek, ez? Zer necesidade, ez? Eta sudurrak kendu, eta dituzue nahi duena suge mingaina izan. Eta pasegoen bat, nahi zuela ez eta lurtarra bat bezala izan, eta asko ligatzen zuela esaten zen. Oie, eski badago dentarako. Asko gara, etenetarako dago. Eta hau esaten nuenean zen, garai bateko Afrikako tribuak, ez? Platera jartzen duten tribuak, alegia. Badakizu zergatik egiten zuten? Esklaboak bezala ez eramateko. Ara? Behitu. Bere burua itxusten zuten. Ara. Baina edertasun kan zerbait bihurtu da ere bere modura. Nola egiten zara esklabo batekin olako, kentzen baduzu gelditzen da hor. Eta azkenean bihurtu da. Bueno, pues bai, bakoitza bere... Bai. Orduan, Haze movidak zu. Euskal Herrian dena den, jende irekia gara, ez? Ni hor gertatzen da, nire ditzen diot... Ni ez daukaz kexarik, Nik ez daukaz... Ni beti euskaldun edo zin euskaldunekin egon nahi zenean, ni zerbait galdetu badut, beti erantzun haute. Beti. Nik deitzen diot... Eta simpatiko izan dira, bere neurrian. Daukago deitzen diot bertsolari fenomenoa. Pasatzen da Euskal Herrian, eta zein da bertsolari fenomenoa? Bertsolaritzan denak gara feministak, dena gara solidarioak, dena gara ekologistak, dena gara, Gero realitatean, agian dena gara antikapitalistak, dena gara eta gero realitatean orduan, animalistak, ojo, zaindu, gure zaharrak zaindu ditzagun, gu geu bagina bezala, bizitza eman digut, eta alegia, bide honetan, benetan bertsolaritzatik realitatera pasatzeko bide honetan, pixkana edo nola, edo golpetik, suave, ez? Pues ni idea, bastante hori guaz, a tope, venga! Punkirekin eskatu zuten baimena? Etorri zen, bapatean, hala,
venga. Amatori, Eta kostatu zen demora da, gero punk, ez da gero dena punk. Pues tipa honeri lantxo bat ja eman alko genioke. Tipa honeri. Hemengo, xaloan igual. Igual xaloa telebistan. Xaloa txibi, ez? Bueno, nire pategira eramango nuke lehenago. Zaldazoak entzeko, ez? Hori bai, hori bai. Ez dizien, lazarena nola zen? Kuti-kuti? Koket. Koket zaldazo hori. Koket. Nea gut, kroket. Kroket nahi duzu? Jendea egiten du gauzak oso estetikak, ez? Osea, ikusten duzu... Haibez, bakadak izuen nora bazi duen ote, neska... Nahiara, bai. Pues eramaten du hemen sue bat, eta oso polita. Oso polita dut zitzaidan. Eta ikusten duzu hori jendea, eta esan duzu, Jose polita. Natalia Lakuntzare oso polita eramaten ditu, niretzako. Ez que arte bat. Bai, bakotza, bere arte... Bai, bere zure izaera modarekin bezala egiten duzunean, ez? Zure izaera azaleratzeko, isladatzeko modu bat. Movida nik uste adibidez, moda ere aldatu daitekela zure urteak pasa ala, ez? Igual, momentu batean, hau da zure arroioa eta hau da zure izaera saltzeko modua, eta tatuajik ezin dituzu borratu edo. Bai, borratu dituzu, baina, ez? Baina, hau beti ipatzen da, baina ez nahi hau esaten zian hango zarratek. Damutuko aiz bai! Oaino, gaztea aiz baino, gero damutuko aiz bai! Baina, bueno, baditeke. Aposta bada. Baina bizitzan, adibidez, karrera bat aukeratu genuen, edo aukera asko egin ditugu, ez dira ikusten igual bere ondorioak, baina baldintzatzen gaituztego bizitza bete dira aukerak, eta bete damutu gaitezke. Eta beti, ni egia da, animatu nintzen azken bultzada ikusi nituenean atxonamona batzuk, eta bazozkaten bere koloredun tatuaje batzuzten, ze polita. Orduan, damutu naiteke, edo ez, baino bizitzako edo zein, ez da, gorputzan delako, ikusten delako, deigarria delako, orduan egia da, garrantzitsua dela egitea zentzuarena ez egitea egiteagatik, ez, edo ematea zentzuarekin, baino edo zein erabaki bezala. Bizitzan, orduan, aldarrikapen bat horrena, ez? Bai. Edo zein erabaki damutu gaitezke bizitzan, eta batzuk hartze ditugu oso kontziente eta besteak ez. Eta ez dira, okerragoak ikusten direnak, ilunpean daudenak baino. Ojo horrek. Eta ni adibidez lehenengo egin nuenetik, beti egin dut sentido handiarekin. Bai, ni ere. De adorno, ez. Osea, bat izan zen batengatik, beste batengatik, eta guztiok dute bere. Orduan, adibidez, eskuan eramaten dituenak dira nire familia. Orduan, eske nire familia da. Damutu zara? Baina lehenagotik. Baina ez familiaz, digo, egiten. Hori! Nire familia da, ez? Eta nire aita, nire ama, eta eramaten ditut hemen. Eta nire beren ez damutu. Zu damutu zara? Ez, baina nire ere hori zentzu handi batekin egin ditu, baina asko pentsatuta, ni, hazi momentu arte, bai. Hori izan alda, pues, por si acaso, bat. Por si acaso. Por si acaso, bai. Bueno, Oskar, eta gaur zer ekarri diguzu? Ai, gaur zer ekarri dudan, bueno, berriro... Gaurko sekzio mandizu gure ustea, ez? Bai, zalantzan egonez, esan, interesgarri izan daiteke Euskal Herriarentzako Iruñerri Euskal Herria, bueno, bai, partekatu behar dut, ezan bezala, txaloa telebistatik bakarrik bizi ezin naitekenez, gauza asko egin behar esan ditut bizitzen. Eta horietako bat izan da Euskal Kantak egitea... Konposatzea? Bueno, baina horrekin izan dutela bizi, baina taldean kantatzea. Eta jende hori afari batetara edo bazkari batetara, eramaten dituen fotokopiak eta egontzen alako... Hori da, Iruña kantuzten sorreran ere arregon nintzen, hori Euskal Kantu zaren ekartan egiten nuen, eta orduan egiten nuen Euskal Kantu klasiko hain maitatuen alako azterketa bat egiten nuen. Eta uste dut, ematen duela zer pentsatua Euskal Kantuak hainbeste hain sakon bizitzen ditugun Euskal Kantuak, pixkate begiratzen baldin baitugu, dituztela bere gauzak. Bueno, ze badakizue, edo igual ez dakizue, baina esate dizuet, Euskal Kantu gintza klasikoa bildu zituztela apaizak. Apaiza bereziki, orduan baziren kantu pila bat, baina sortu zen Euskal Herri oso... Puritanoa. Nahiko garbila eta ohorezkoa, bai? Orduan, ze kantu ziren, eta gero, kuriosoa da,
baziren kantu batzuk zakizkitenak, beste hori, baina baziren kantu batzuk ia denak zakizkitenak, Orduan, adibidez, zein, bueno, euskal erromantizismoa, da esaten dugu reggaetoia eta hori, baina euskal romantizismoa ere badagoela pintza batzuekin hartzeko, ez? Bai, ez da asiromon edo asimoron bat edo... Asimoron. Asimoron bat. Asiron? Asironmon? Asironmon? Eta romantizismo eta... Digimon. Hori, da kantuak horren isla, izan dira, hori. Esan dugu, esan genuen, ez ba, behin batian Loyolan hori, hori, lehen biztadizoko maitasuna, ez? Behin batian Loyola, romeria, ez? Nuko romeria, antxen ikusi nuen eskatxa badantzan, plazan, uraxe bai polita, maite mintzen da, eskatzen dio ezkontzeko, egun berean. Ezkontzeko, eta esaten dio ezetz, eta... Beri eskorpio hori, ez? Erotua. Ba hori, eta hori kantatzen, eta behira, eskontzetan oraindik, eta euskal romantizismo hori, justu ikusi, eta ojo polita, Eta, bueno, aurreko programatik altitutzen, Rafaela Carraren goraipamena, baina, igual kanon estetikoen ingurun ere pentsatuko bagenu pixka bat, baina, igual ez gara orain horretan sartuko, baina, neskatxa, garbila, zintzoa, polita, indartsua, garbila, hori, mantxaigabea, mantxaigabea. Orduan, bueno, hortik hasi, eta gero, hori kantatu, eta gero tortzen zen, triste bizi naiz eta hilko banitzo be. Ja. Gero, euskal drama. Zenba gustatzen zaigun, Maite bat maitatzen dut bainanaren jabe. Bainanaren jabe, hori paperak eta dena igual eskatzen ditu, Sekula izateko esperantza gabe orduan euskal... Gogorra zen euskaldun. Ez que modio romantiko izituela edo non, ez? Sartu da izan da lako hori, romantizizio, garai bat eta dena zen, ez da tendentzia artistiko bat bakarrik, garai bat, non dena zen zinezko hori, baina, Elizari baten bat kolatu zitzaion pixka bat, freskura pixka bat. A ber, venga, ba. Surprisaz. Zanda euskal ligoteoko kantu klasikoa. Maritxu, iaia pornoa... Hortzi gerturatze, baina, bueno, interpretazio asko daude Ardotxo Txuriari buruz, bai? Hori pasatzen du porrotik Orduan hori, nola kolatzen, Maritxu noratzoa, eder galantori, Iturrira, nahi baduzet, zer den iturria. Bueno, hori, berez, zera historikoa da. Hori harremanetzen da, Bartolo abestearekin erdanaz dena. Bartolo que tenía una flauta con un agujero solo. Elizari hori kolatu. Apaizen platu no zirelako, bestela ere. Baina hori non kantatzen. Zedatu... Nintzun duen hori jarautan denak dakite. Baina, bueno, suposatzen da, emakumea joaten zirela iturrira, hartuta hori, ur katxarroak, ur bila joaten zirela, orduan iturrian zer dago Ardotxo Txuria, biok edango dugu, edo baina, bete edun guztia. Bueno, hori, orduan, behintzat pikardia pixka bat, eskapatu zen, bai? Hori, klasikoi dago, gero berrietan ere badago beste, adibidez, beste kanta bat faiatzen ez zuena inoiz, dena pizten zituena azten zen. Barneko soak. Bai, eta zen, hemen gaude... Ai, lautela. Hori nengoen pentsatzen. Baina, horrekin pasatzen baten, hori, ze poesia mota da. Hemen gaude, eta postutzen naiz, eta ziur zure aita ere, bai. Bueno, amaginarre bat ere pozik dago. Baina non daude orduan, piso erosten, ozer? Claro. Ni hori pentsatu dut, nori dago kantaturik, ez? Ni beti pentsatu dut preso batera, ez? Aizer, lauteiatu gainean, eta gu... Eta zure anaia etorriko da, ni pensatzen dut, daudela, hori, neska bat, beste batik, baina ez direla enrollatzen baizik, eta daude oroitzen preso batengan edo zen. Ni dauka teoria bat, eta teoria da... Bakoitza dugu gurean. Claro. Teoria da, baina... Barkan azatela, eta zuzenduko nahi Euskal Herriak, eta jarretu bat, baina, da...
letragintzan batzuk asko lantzen dituzte letrak, eta beste batzuk bezain beste. Orduan egiten dira letrak, eta galditzen, adibidez, bazeuden bertsolaritza ematen nuen ikastetxetan, eta behin torritzezkean bi neskatu, eta begira, egin dugu kantu bat, eta zen, ez zeitaztuko, eta zen, etorkizun aurrera doa, obstakuloak pasatzen, denbora, batek kantatzen zuen, denbora joan da, eta besteak kantatzen zuen, egunak joan dira, eta biek, eta zuk hemen jarraitzen duzu. Alegia, badaude formula batzuk, ez dutela ezer esatzen. Beti hor, zigortuta. Zu hor zaude. Formula batzuk oroan lauteatu hasi zen, bere poetika egiten, zelan dijoa zure bufanda txuria, baina alegia, nire teoria ez duela zentzu gehiagerik, baina kanta oso polita da, eta garaia ere justo peot, baina gero, zen, bi gauza dauzkat lauteatu zoragarria ditura, bat da hasiera esat, hemen gaude eta postutzen naiz. Eta ekosiko gara erretu. Bukaera, eta berriz ere izango gara zoriontsu edozein herriko hori bai dela antikapitalista. Bai. Orduan badau kantora ez du faiatzen Euskal kantu. Dela pumbre bat. Euskal kulturaren leku bat, hori, teiatuaren gainean. Inorrez da llegatu. Eta ezer handirik esan gabe, eta baina musika, garaia, soinua. Ni beti adibidez pentsatu beti preso baten txako zen. Eta zeien la garaiak, eske... Gorka Orbizuk esaten zuen, horrengo lanaren esaten zuen, kantari bati eskatzea bere letren zentzua esplikatzeko hori da, hori badela mago bati esplikatzea bezala bere trukoa eskatzea da ez dela, hor dela, eta gero bakoitzak ematen diola ez, bere orduna, oso polita da. Eta zenbat kantu gehiago, adibidez, hori, beste bat ez zuen hain ez faiatzen ere hori klaroago, ez dira betiko garaionena. Eta hori, nola gustatzen zeu fiskat, eta maitea lehen baino lehen aska gaitez, eta ere, euskal modosiko, baina pixka kanbio, ez? Orduan aldarrikatzeko kanbio. Eta gero nola ez, baina beste klasikoago batzuk. Hori bukaerarako gauza zegoenean, horrela zegoenean, faiatzen. Adiskide bat bazen, eta hor ja, ateratzen zen, eta tikasia dena, eta horre, ajurianeako egiten zuen, 2 zentimetro gorago, kantu bakoitzean. Orduan hori, drama pixka bat, drama queen, bai. Eta aldi berean, eriotzari nunago, mendi egaletan gora, nire zerua, ez paraizua, nunago euskaldunon zerua, mendian, ikusi mendizale, gatu bokata zatoa, euskal izaerako eraikitzailea, kantogintza berrian, hori ba. Edo beste bat gure beste bat ere faiatzen ez zuena, ze gara oso jende irekia, kultura berriei eta gure, nola esaten da, margenetako kulturei oso irekia garen ez ere, beste bat faiatzen ez zuena, eta honek bukan eta Navarriko... Horren zait tonua, usen zait pila bat, horren tonua. Lertxun direna, egon nintzen ikusten, baluarte, noren dela bilabete doiru. Pasada, 80 urte ditu. 2 ordu gitarrakin kantatzen, eta ahotsa, joan jabe, eta eta ze banda, 2 piano, 2 teklau, ez dakizen gitarra, 2 perkusio, sobrana, aspaldi ere, eta zen konzertazo bat. Bai, pentsatzen dut, Lertxundik ez duela inoiz bolo bat bukatu eta parranda egin. Hombre, bolo bat bukatu eta parranda egin. Nik uste hori dagoela oso mitifikatua baita ere, Osea... Berak ez du egiten. Berak ez du behar tatuajerik hemen. Naturalena da,
bukatu bolo bat, eta joan mundura erretxera, osea, sobrao. Eskatzen du gorputza. Bai, zaude, eman duzu guztia, energia guztia. Bai, antzerkia egiten duzunean. Reventao. Baina nahi duzu, ni, bukatzen dut, eta nahi dut, edan, denetarik, osea, bai. Ni etxera, baina egia da, nire paino parrandero ni. Ni naiz etxera, biru hau, mama ban naizelako, baina bastxutan esaten du, hasiko banitz 18 urtekin. Ni parrandero nintzenean, bai, Amigo en House eta Amigo en 27. En el club del 27. Euskal mito bat. Imagina zazuni, 88an euskan, 18 urte. Imagina zazu, azten banaini kantatzen olako garaietan. Zer bat urtekin hasi zu kantatzen? 40 urtekin. Atope. Eta orduan beste gauza da. 18 urtekin. Dena ematen dut, ezke jendea, nahi zu zerbait da naiz, nahi duzu zerbait zartu, ez. Ai, oso burita zaran, ez duzu narekin pasatu. No, oso mesortzu. Ni banoan etxera, dirua eta venga. Eta etxera, bai. Ez dauka sentimendurik, ja. Bueno, edo gara beste, ikusten dugu beste mundu bat. Bai. Eta gero, aurran... Bai, etxera, dirularekin, eta Oso, noazen duzunen bata horrekin, ez? Horrekoan ipatutako... Guatine batarekin eta marabila absoluta. Nik honekin nire sekzioa horruzten dut, hainbeste eta hainbeste kantezen daitezke, oraingoak eta etorkizunekoak. Gauza bat bukatzeko, behin Donostin afari batean, entzunen bati eta grazia handia eman zidan. Euskalduna garela, herri bat, mozkortzen denean eta super gustora dagoenean, beti abesti tristeak kantatzen ditu. Bai, tristeak, ja. Eta nire hori ikusi dut bietan, baten hasi mutil zarra kantatzen eta hori Ameriketara joaten zen hartxai bat, ez dakizen laino horrekin gertatzen zen movida krudel bat, baina super gustorak, super zoriontxok eta super gustorak. Igual du sentimenduak azaldeatzeko momentua, ez? Normal ez oso horrelako gauzik buruzitza egiten eta ordan momentu hori, ez? Alkola ere egin dauka, alkola da depresiboa, alkola da droga depresiboa, ordan igual... Ez, baina besteak egina daude. Zergatik ateratzen dituzte olako sentimenduak? Ba, normalean egun horretasunean oso reprimitu bat ditu ez delako zati horiek, ez? Mendilaino bezala ikusten dut. Eta gait baita alkola delako oso depresioa. Bai. Esate dut ere hori, gizarte bakoitzak nolabait bere ezaugarrien gatzik baduela tendentzia emozio batzuetara, baldin bazara tropikala eta eguzkia baldin badago eta ez dakiz zer, hor despuntatzen duena badatan. Egia da Euskal Herrian hori gaudela, herri txikitan, negu luzeak, lainoak diozun bezala, euria, gustatzen zauzu da ezoko joxepa baino ezkondu da mieltxorekin, da zinduzu eta kizeregui, orduan, hori, badamodu bat, alde batetik hori, eta gero tristura hori konpensatzeko eskerrak etorri ziren mexikanak. Ja, mexikanak hemen... Hori konpensatzeko... Baina esaten dute gauza berdinak, Eta okerrego, baina da beste jarrera bat esan berrian, nahi gaixoan da, muturrauseko dizu, Josemari, manerizuren... Hori bizut melankolia, ez? Dela gure sentimendu oso potentea, herri mina, herri txiki hori, erdi, Euskal Herri... Melankolia ez da tristea da, niretzako tristuraren alaitasuna. Bai. Tristura sentitzea modu alai batean. Baina tristuraren barruan sartuko oinateke, ez? Badakizu igual zer behar dugun? Kafea. Bai. Kafea. Mira, tipo hau, urrengo berriko tipo hau, ematen du kafea 3 segundutan. Segura bera dagoela tita, ez dago orde, bajoia, ez, ematen du kafea, eta joten da a tope de power. Eta arrea, kafea eta arrea. 3 segundutan ematen du kafe katilloa. Zertarako? Pues Guinness errekord bat irabazteko. Beste Guinness errekord bat, aurrekoan ibili ginen. Guinness errekorra, beti pentsa. Bai, aurrekoan ibili ginen hori intxaurrak eta buruarekin apurtzen zituen horrekin. Bueno, ez aquí. Begiratu. Imagínate beroa dagoela, behitu. Joder. Pipa, Baina... Ni sartzen badut pozalori. Hori da. Bai. Ez gaina, kafeinara aututa ez baldin bazaude, hori... Bai, kristona da. Kriston subidoia da, Nire gustatzen zait, nik ikusi dut eta igual... Ez dakit Probatuko zenuke? Ez da iruditzen oso zaila. Badaude, Guinness batzuk oso zaila dira. 3 segundutan. Eta beste bat edate dut eta gizen bat, ez? Garagardo...
Salchicha. Perdu caliente, osoa. Badago Hot dogs, egia da. Hot dogs, rekorro dago, eta hamburguesa. Ez da grazia egin, tipo hau, kafean espezialista ni salchichata, espezialista ezberdinak. Beste bat, platanozko maiuak, ia gongo da denetariko. Ze gara duten genezko jendea? Ja, bez, hau ez dakit Alemaniakoa da, baina Volkswagenetan ez du egingo. Edo, bueno, igual bai. Hombre, hori lagile bezala, kafe hori hartuta. Igual bai. Esaten dute ez, batzutan fabriketan ez dagoela nahiko, hola... Bai, jendean ematen du termoa. Bai. Ba, kafea eta lana, esate dute kafea dela lan adiktoen droga. Bai, azkenean ez, gauzak egiteko osak edo, kafetxo bat, eta gauzak egitera, ez? Nahi edo ez nahi, kafetxo bat hartzen baduzu, beti... Ego gozara erre, ez? Ba, eta ratiko hori eta lagoa, bueno, ni oso kafezalea naiz egia esan orduan. Bai? Zara? Bai, oso. Nik gustoko dut kafea baina ez dut edaten, ze oso nervioso naiz eta kafea edaten bat dut ja kristana bat egin ikarria. Bai, ni kafea da, niretzako da, fetamina. Ni droga bezala erabiltzen dut, bai. Ni juergan antera berren aldin ba naiz, ni janet bazkalduta gero baten pixkat bajoia, orduan. Baldin badakit juerga da horrela eta gaude bazkaloste batean, kafea eskatzen dut, eta nina nago, perreatzeko, beraino, gau osoan zehar. Karteleak oso gutxi irabaziko dute zurekin. Oso gutxi, ez dut behar, bai, eske, bai, kafea droga moduan erabiltzen dut, oso espirodikoki. Eske oso droga gogorra da. Bai. Eta dakiz zer gehiago ere? Romero? Romero. Infusioa. Hori bai edaten dut. Bai, eta kontuz ibili behar da. Biotza eman alda... Bihotzekoa? Oso potentea da, bai. Ni egin nuen behin taller bat landarez, eta hori, adibidez, ateratzeko martxaz, Romero infusio bat. Zer dinozu? Romero bat ez tarrirako. Bai, pues ematen du... Eta biriketiako, eta? Bai, pues ematen du... Bigornia? Bizitza. Ui, pues ni Romero ia egunero. Hombre, nik... Pues igual zara burduria... Romeroan gatik, claro, eskiari nahi, zola... Nik hartzen nuen, nik infusioan hartu beharrean hartzen nuen musikan, hartzen nuen, behar nuen alapauen, hartzen nuen Kutxi Romero, eta... Edo Amaia Romero. Amaia Romero ya gego. Eso menua, ya. Jode, pues bai, interesgarria, Bien Romeroen asuntoa. Parrela, bueno, ez kafetxo bat ez, orain ez. Zazpietan, kafetxo bat? Zazpietan? Bai, zera, zuz, eta gero joango da... Ni bai! Non dira gaur jaiak? Non dira jaiak? Ni gartzen alditut, beretan, eta gartzen aldut gauean, eta pixkat kostatzen zailo hartzea, baina nik egunean 3 edo 4 hartu ditzaket. Ni lasaitzen hau, pasada bada. Bueno. Egia. Osea, gauza asko egiten dizkit, baina noski bakit eta orain momentu honetan hain ez garbiketa bat egiten, kaferik gabe eta hartzen naizelako nire gibelari eta baina nire sensazio... Baina zuk uste duzu benetan lasaitzen zaituela edo dela, porque erretzaileak ere, es como, lasaituko nahi, erreko zigarrotxo bat, eta zigarroa da kafeina bezala, da excitante. Excitante dira bi. Orduan... Alegia, ni konstiente naiz, eta horregatik uzten dut arteka. Guazen analizatzera zure drogadikzioa. Nire drogadikzioa fase asko izan ditu. Eta izango ditu. Orain nire drogari gogorrena kafea da. Bueno, baldin bada horrela. Horrela da. Eta esan nahi dut, bueno, eta dultzea, oso droga gogorra. Eta? Dultzea. Azukrea, bai, azukrea bai. Hori bai nik jartzen dizkate, 10 bollikao eta saltxitxena gendu daiteke albo batean, 10 bollikao. Zampabollos bazara. Zampabollos? Beteanik. Tableta txokolateak irauten diate, zampabollos. Baina hori kurioso da, hori badakit nire alteratzen diatela nire barre kontzientzia, baina hori nahi pasatzen zait, hori benago hori, ez dakit urdu hori eta hartzen dut kafetxo bat, eta jartzen naiz horrela, ja alditut egin gauzak, badukat umorea, horrekatzen dit umorea, badakit nire barneko nahasmen horretan, baina hori da egiten dian efektua. Pues palante. Nork esan maizu ezetz. Hori izan da dian nere gero bakoitzak, ez? Nire lan adiktua banaiz neurri batean, Lan adikto? Bai, baina esan nire lana egin, eta prestatu, eta...
produktiba izatearen adiktoa. Osa, ez igual ez da inbizten lana, baina bai produktiba sentitzaren adiktoa. Egoteko horretzan da, zer egin gabe ez? Pero izugarri. Baina hori da igual hori gure gremio honetan, ez? Ui, ezakit. Ni uste donon izango nintzatekera berdin. Nire izarerekin datorren gauza bat. Ni hortzen. Ikusi behar genuke non duzun Saturno. Guazen begiratzera, guazen astrologiarekin. Zure Saturnoa da orain. Zazpi minutu ditugu, sexera egiteko. Egin alko dugu? Bai. Venga, pues. Baina, bueno, esan dut, sintonia. Zergatik Akuarioren garaia. Zer da Akuario garaia? Artuko izu droga pixka bat. Mesedez, favorez. Bueno, pues, badakizuen noiz hasi zen Akuario garaia? Arrainak sartzen hasi zirenean... Lonjan. Data zuzen batean. Ara. 2020ko abenduaren... Akuariora sartu du. Akuario! Bota barko dut kapte guztia, ze bota dut nire termoaren tapa. Zure termoaren katxarroaren barrua. Ez que handiago da. Akuario! Bueno, eta horrela. Detalle... Zer egingo duzu? Diru ateratzea? A ber, non dago? Ari naiz nasketak egiten. Non dago tapita? Barkatu, Oskar. Esan beharrean zure sekzioarekin topera gaude, esan zeko zure sekzioarekin tapara gaude. Tapara gaude sekzioarekin, tapara. Pesa top, baizik eta. Tapara. Pues, data da, 2020ko abenduaren 21. Nola gutxi? Hiru negu pasa ditugu Akuario. Ze urtea? Pandemiaren urtean. Ai, letxe. Bai, eske pandemia izan da, garai berriaren agurra. Ai, bala, letxe. Bai, eta astrologikoki oso ongi kokaturik. Ai, bala, letxe. Eta hori, anuntziatua zegoen. Bai, badakite, astrologoak orain dira 2000 urte egin zezakeen neurria jakiteko. Akuario hasiko zela, hori barkatu nahi. Bai, hori da tematika. Hori da, zeruan jartzen da gauzak, aldatzen da gauza bat, erlojua aldatuko balitz bezala. Hori da, zer gertatu zen gauza bat, 20 urtero egiten den, baina gertatu zen moduan 800 urte ez zera gertatu. Eta zer gertatu zen egun horretan. Jupiter eta Saturno Plutonekin egin zuten bat, bai. Kuadrilla. Bai. Afarira, elkartera afaltzera. Atera ziren martxa, eta zer egin zuten, kristomon. Liarla. Eta zergatik, juntagailuak, esaten da euskaraz, juntagailu bat. Zer gertatzen da, bueno, Saturno da estruktura, ez? Polizia, gobernuak, gizartea, eliza, jerarkia, familia, aita, hori da Saturno, ez? Maiztuak, hori da Saturno. Hori zen lehenago zen Saturno renera. Ez, Saturno beti da. Saturno, bakizu nola Venus den amodioa, pues Saturno da maiztua. Legea. Baina da estruktura. Hori, bale. Eta da Capricornio. Saturno. Regentea. Capricornio. Gero dago Jupiter. Jupiter zer da? Jupiter da gurea, da zer da? Asiosa. Expansioa, Hori. Eta Plutoi zer da? Da Eskorpionarena, eriotza. Orduan, elkartu ziren estrukturak, expansion eta eriotza, osea, aldaketa. Orduan, hori zen esan du, estrukturak estanda egingo dutela, expansio handi batekin, ez? Aldaketa bat ekartzen, eriotza bat ekartzen, beste gauza berria egoteko. Eta orain dela 800 urte ez zen gertatzen, signo, haize asko signo batean. Eta Akuario da signo, haizeako signoa. Bale, osea, haize signo asko elkartu ziren batean. Ez, badaude 3 signo airez, direla, Libra, Géminis Libra eta Akuario. Eta justo, juntagailu hori eginda, hau da nire mobila.
Baina urruti dago agian inor eta hortu, ta bitartean pasako Akuario, Saturno, elkartu, euskal kantagintza berria. Munduko berria importantena, baina... Claro. Gu hemen, Bueno, hori da. Orduan, Akuario da haizea. Orduan, imaginazazu, haizeako etxe batera elkartzen direla. De martxan, Saturno, Pluton eta Jupiter. Pues da, hori, esplosio berezi bat. Aldatu dena, 800 urte hauetan gertatu dena. Eta zer gertatu zen orain dela 800 urte bat. Hori gertatu esan barrizuntik? Bueno, pues, joaten gara, 1300 urtetik, 2000, ez? Pues hor hasi zen burgesiaren poterea eraikitzen, struktura hori. Hori zegoen, nola zen, feudalismo garaian, noblezaren garaian eta, baina burgesia ja hasi zen bere poterea izaten. Eta 8 urte hauetan izan da burgesiaren bidea. Eta ze bidea egin ditu? Estruktura asko, polizia asko, materialismo, zientifismo, ez? Lehen hitz egin duguna, ez? Colbert horrekin eta olako gauzak, ez? Eta ordu, orain den aldatu da. Eta Akuario zer da? Akuario da, etorkizuna aspertzen bazara, etorkizuna, herri nazioa, aldea globala, originaltasuna, pentsamendua. Adibidez, inteligentzia artifiziala oso akuariana da, ez? Eta igual, beraiekin, jendea dago kontra, ados, ez da? Ui, ni a tope. Pues nik uste dut, izango dela, jakiteko zer den gizakia izatea, izango da oso tresna polita. Bai. Hor, jakingo dugu zer da gizakia izan edo ez, ez? Eta, bueno, orain, Capricornioren garaia, apurtu da. Zazen Capricornio, lehenagokoa zen Capricornioren garaia. Bai, eta adibidez, pandemia, Ukrainiarena, Israelena, ja esaten zuten astrologoak, gertatuko dira gauza oso potenteak, lehengo strukturak ez dutelako nahi, ez dute funtzionatzen eta ez dute hil nahi. Gertatuko dira gauzak eta zer egin behar dugu, nola da, zein da zaintzeko modua, ez? Bueno, pues, orain, bizitzen gara ziurgabetasun une bat, ez? Eta holako unean zer gerta daiteke bi gauzak, edo beldurra sortu eta beldurra zer egiten ditu, pues, errudunen bilaketa, lapurketak, gezurrak, guda, paranoiak, holako gauzak, edo, pues, kuriositatea, ez? Onarpena, eta hortik zer etorri daiteke, pues, pentsamendu kritikoa, eta hortik ardura kolektiboa. Eta ardura kolektiboa oso akuariano da. Akuario da komunitatea eta garuna, ez? Erabiltzea. Orduan, oso aproposa dira ailegatu dire. Akuario! Etorri da Akuario! Ikusten duzu daude teknologia gurekin? Gurekin daude, baina inteligentzia artifiziala dago gure benetan. A tope! Esaten, gu ere zuekin gaude. Espiritualidade berria. Herriarekin. Herriaren momentua. Komunitatean momentua, ez familia, nazio, baizik eta aldea globalaren momentua. Interneteak izan daiteke gure tresna batzeko, ardura izateko, eta erretoak aurrean emateko, ez? Azken 8 urte hauetan zer egin dugu lurra suntxitu eta bortzatu, ez? Eta orain dakigu zer egin dugun, eta aldatu behar dugu dena, hori da, Akuario... Pues al lío, a ver zer... Akuario... Eta hori, eta nik uste dut oso tresna interesgarria da ere, astrologia, da, hori, beste, burgesia kanpora utzi bazuen, zerbaitengatik izango. Hori... horregatik bakarrik. Akelarreak, gauza asko, hori, burgesia garaian kanpoan geltu ziren, orain etortzen dira, renovaos. Bai, egia da, diez, horrengo generazion Z, eta daude a tope astrologiarekin, eta... Eta mozioarekin, eta hori...
Baina, bueno, du bere parte txarrak. Akuario, pues da inconsciencia, bueno, la volatilidad bat. Aldakorra eta, Gehiegi kritikoak, denak kontra jartzea. Orduan hori, pues horrek abilatu behar du. Perfecto. Oye, pues hau bukatu da. Ni banoa akuariora. Claro. Banuen pena hau bukatzea. Uranora. Dela, akuarioren regentea nahi, baduzue? Nirekin etorri? Ni banoa. Itxasozua hemen geldituko zara. Bai, ni horrek abiatu behar dut horregatik. Zuek joan, eta nien geratu, eta horrela horrekatzen dugu asuntoa. Momentu batean bilatzen dugu txartela interneten. Uranora, merke daude orain, Baina ezagurtzen du jendea, ez zula esai. Nik ezagurtzen dute alien bat. Uranon bai. Saturnon ez. Bueno, gu Jupiter seme-ala bat, hil genuen Saturno. Ai, Dios. Eta horregatik gu inoiz ez gara zaharrak. Sagitarioak. Uraino lertzen dena. Jupiter zer esan nahi du? Jupiter esan nahi du, juveniz. Legea eta gaztetasuna. Eta gu gara bere... Gazte legalak. Gazteak betirako. Eta osteguna da bere eguna, jueves. Eta bere izena... Juebintxo. Julia. Oye, pues honekin agurtzen dugu ikauslegoa. Eskerrik asko, bikote. Placer bat. Eskerrik asko, Xaloa, eskerrik asko tortzeagatik. Eskerrik asko Teresa, horre boteagatik. Hostio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.